Zer joan? Ni gustatzea. Ni ere bai, baina ez naiz gehiagir rekonozitzen, eh? Ez da gizu. Perfilez gehiago aurrez aurre baina. Perfilez ez unha gutatu da bai, ni rekonozitzen. Perfilez. Bai. Bueno. Claro. Serio, serio, gara que lo tenga, bai, bai, oso esta serio. Que venía en serio. Oso serio, desde luego. Dantza taldekoek edo, bueno, esan zizuenean bi erraldoi dantzari ingo zituela, pentsatu jakingo zenutela eta hori, baina zuen arpeixa jarriko zietela esan zizuenean, zel hartu zenute? Neri amaik esan zian, Jon, nire dugu betxia eta ba nire dugu zuizetia, pentsau dugu. Zebe itzan dugu, jo, esan nion, bueno, nire txat ohore bat, gogoratzen daiz esaldi hori esan nion, ohore bat izango da. Eta, kaba, bueno, ez dakiz posa, ilusioa, ez dakiz beti dago isa gelditze zara, esan den dugu, honen da, ez baina zurekin akordatzea, ba, da, desde lego, ba, esate oso, bai, ba, ilusio bat, euro, ez dakiz. Bai, diria, ba, bueno, antzerako izan zen, no pasa, gu gauden bilera baten, juntako bilera baten, eh? Eta bai bota zuten, ah, bi erraldo iduaz, zeharan, zu izango zera, eta, baina pentsatzen nuen pixkat katxondeo bezala, zela, eta hortik aurrera inok ez dit gehiago esplikaziorik eman, eta gero Blankak deitu zian ondela, ba, hiru aste edo, argazkia bia zituztela, eta, esan, ba, nostra, ba, bai, bai, egisa esan. Eta, ba, zu, esela ez, eta, ba, hori bada, berre, egisa esan. Baina, zian, sentimintua bizkat, hola, ez dakizu, beste alde batetik bildur bezala edo, ere ez, zure burua hor ikustia, eta, baina, bueno, oin ikusten zelan dan, ba, bueno, ba, ni posi. Esan, ha, bueno, ni bizkate, bueno, hori biliko da, lagur, anaia rebelik, klar. Penalde batetik ere bai, ba, urte beti denzela gurasoa junda, ba ez ikustia, ez? Pena, eta gurasoa beti etorze jaialdi guztietara, eta nahi esan dio, bueno, Lizarralde bat kalian ibiliko da, geixo ibiliko da, beste urtetan gogoratzen ezela komenta honien, ez? Yeah. Nik gustor hartu nagoen esatu. Yeah. Nik ez detezan inori, inori. Orduan, ba, sorpresa nahiko eta esan dizuta, zemiak lehenengo gozia, zuzera? Galdera izan da, orduan. Bai, posi, posi. Eta zela ikusi dituzu orduan. A ver, se bueno, bai, bai, ondo oso politxaria. Ondo bai, bai, ederrak dira. Baina hori, ni petatzen do gero bakoitzaren burua saia da la rekonozitzia ere igual eta tamaina hoietan, a ver, bai, oso ta segun ze momentutan se lebitze zara, porque bai, bai. Esun baten nik adibez kostatze gata aurpegia ber, jode. Argazkietan ze aurpegi bio guesa balika medio gora eta kisu, ta atzatzen zaudenia bai. Tensio baten zaude eta iribarria. Tensio bat ez zabe benia, zai da, niri, nik ezin, ez to lortzen, iribarre bat antzatzen hau ania. Nik tensio bat ez, nao, esforzo fiziko gogorra da, eta ni rekonozitzen aurpegi hori, eta Espainia gina hori biltzen ez bat otan itxita, pixka zabalik, eta, bai, zer idare, porque bat otan, seguru dut bat edo, lakorpegi ez zer izuan, seguru gainera. Eta zela bestiok gu, ez dakigu bestiok nola ikusten gaitxuen ere, claro, zu espioan ikuste zera, baina ez da berdina. Ba, ikustu zu argazkiak ez dantza zaudenian, distantzia batera, eta hortikan, eta ni. Baina, bueno, inmortalizauta gehiatu zehate hor, urte pila batetarako. Bai, bai, bai. Desde logo. Ondo zain du oin, eta... Bai. Bai, eta bueno, eta bitu zu, ondala urtiek hasi ginean, hori nio eta bero, eta zitako guza bat, ba, honekin, oitxura gehiago, bai, ez espata dantzia. Bai, eta gainera Elgoibarko dantza bat da ere, ez? Aparte Elgoibarkoa gerala, Elgoibarko dantza bat da. Zuek aukeratu zenuten esan zizuenean espata dantzia nahi txeko edo? Ez que esauan aukera gehiago, ez que Elgoibarko dantza bezala espata dantzia da, orduan, esan egon dudar. Egoal erropa aldetik ere bai, soka dantziana neskata mutil oso antzerakoak dira koloritan eta kaukazu buruzak ian, adukazu bestia banda borreziak indala, bestiek espatatzik isiak etxen dutenak, bestiek hierro joten ianak, sokan, txaketa, irudiak, espata buruzak iak, materiala. Eta espati ere adibidez, ez te dao, oso, zoragarri. Espata da, janao, fijaun naiz, zoragarri, porque horrek espata dia, bai, bai. Eta formia eta dana, horre dia mandobliak. Eta gogat, espata klase asko du, eta toledotik ekarri bidozu, eta mandoble, gogat, izena zen. Ke zitzen, espatia da? Eta buruzadi ere oso ondo, eh? Bai. Nire zelogu asko gustatzen.
ze material erabiltzen dozu, eta nola hasten da prozesua, ez? Ematen dizute argazki bat, eta... Bueno, bai, hasi eran dago ideia bat. Ideia bat sortu nahi dien pertsonaien inguruan. Eta ideia hori, ba, karakteristika, grazgoak, erropak, diseinua, buskat, lantzen da ideia hori. Lehen daude beste bi erraldoi bikote hemen. Eta nahi zuten izatea haien tankerakoa, ero haien antzekoa. Lehen hemen zeuden erraldoi eurak erabiliz, eurei egin gorputzaren moldea, besoen moldea, eta erabili gorputz berdina eta beso berdinak tamaino berdina iteko. Estrukturak dira, egurrezkoak dira, pagozkoak. Nik nahiago dut pagozkoak izatea, egurrezkoak, burdinazkoak baino, edo aluminiozkoak baino. Lehen zeukaten burdinazkoak. Baina estrukturak bai, dauke tamaino berdina, bakarrik diala egurria. Orduan, erraldoi hauek eukiko dabe, lenguen gorputzaren forma eta tamaino eta hori berdina, osea, dien familia berdinekoak izango bazean. Hau da fibra de vidrio. Beirazko zuntza. Material oso gorra da, harina, eta iraunkorra. Oso iraunkorra, porque euriak ez dio afektatzen, denborak praktikamente ez dio afektatzen. Fibra de vidrio lantzeko beti behar da base bat, molde bat. Orduan, lehenengo egiten da, ba, adibidez, korputzak eta besoak esan dut hartu neban hemengo lehengo erraldoi zarrak, egin nien karkasa bat fibra de vidriozkoa, eta gero karkasa hori iriki, eta barruan beste kopia bat fibra de vidriozkoa baita. Eta hola geratzen da gorputza berdin-berdina. Eta buruak egiteko, prestatzen da gorputz zati bat, eta horren gainean egiten da burua buztinarekin. Landu behar da buru guztia buztinarekin. Eta behin buztinarekin dagonean burua inda, egite zaio molde bat, eta gero molde horretan ateratzen da fibrazko pieza. Enkajatzen duela justo gorputzarekin eta pixura 20 kilon bueltan. Asko izaten da, dependitzen dau erroparen arabera. Ni nahiago dut erraldoi batek pixkat gehiago pixatzea eta erosoa izatea eramateko, gutxiago pixatu eta deserosoa izatea. Pixua egon bia da basian, behian, eta goiza izan bia da harina. Kapa fin bat eta harina. Argotu eta makila hau eta ere zeukin dituzu. Bueno, makila hau ez dut indara natural. Baina bai, ba, bueno, iten da, behin moldetik ateratakoan, ez da egoten hola. Egoten da, ez gai hola zatiak pegauta, igual gaizki irtetzen jatzu zatiak petatxo, no seke, raja. Egoten da, bastante txopolo. Orduan, ni behar da, konpondu, masilarekin eta lan ondo lehatu, eta gero margotu. Nola lortzen dozu realismo hori? Margotu ere, ba, pintzelakin eta gero aerografoa. Aerografoa da boligrafo bat moduan, baina deposito txikitxo bat dauka, hola depositotxo bat, pistola miniatura bat izango balitz moduan. Eta kompresorakin, pintatzen. Eta nola lortzen da, ba, berez behar dira argazki on batzuk, zuk hartzen duzu pertsona bat, ataratzen diozu perfil, baina perfil ondo aterata, aurrez, gero erdi perfil ezola, pixkat pikauta goitxiko, lataratzen jatzu argazki batzuk, eta ja, referentzia daukazu argazki horretan. Orduan, da, bihurtzea, argazki hori, buztinera pasatzea, ojo, ba, soaz ikusten, lehenengo egiten azte zaiten orokorra, forma orokorra, hori dena hasieratik inbiozu ja, gorputzaren gainean. Ezin zaitzen detaileak, begiak, sudurra. Forma orokorra, buruaren zabalerak neurtu, ba, kalibre batekin argazkia neurtu, eta eskala batekin, ba, bider 2,6. Eta joan proporzio horretan egiten. Osea, artista bat zera da. Bai, eta hola da. Bukatzen duzu hasta las kartolillas, porque egoteza denbora pilo bat iten erraldoia, baina bi erraldoia hauek egiten, bi hilabete eta piko, hilabete eta bota bostazte erraldoi bakoitzen. Ja zaude, bi hilabete eta erdi.
personai haue biak lokalean sartuta, egunero kezibak, karo, zetik, behaz txikiaren azeskala ere egin behar da. Eta... topatu behar dira botoi hauek, eta ez daude, eta orduan erosi behar dira txapasko botoi batzuk eta norberak forratu, eta lan pilo bat daukate. Eta topau biozu hau, eta jutesa denda batera eta ez dago, jutesa beste batera eta ez dago, jutesa sortzi dendatara eta ez dago inun bez. Azkenian joan behar zahal majorista, behiratu biozu katalogua, enkargau biozu, eta, ba, eta hau iteko. Mila detalle daude. Zuk ezagutzen dituzu pertsonai hauek eta mausitu. Hauek ez. Hauek hondek ez dituzu ezagutzen, ba. Hauek bakarrek argazkian. Hauek, ezke hori da zaila gainera. Hori da zailena gainera. Neri bialtzen didate, adibidez emakumearen kasuan, bialtzen didate, hiru argazki, hiru argazki edo hiru argazki serie. Serie bat, argazki serie bat, igual diela hiru edo lau argazki, egun baten aterata, beste egun baten aterata, beste bi edo hiru argazki, eta beste argazki zar bat hola jantzita. Egin, antza duen buru bat, ezagutu gabe persona, eta referentzia horrekin. Ostia, ez duen bezu. Autodidakta total. Elementalean egon nintzen, formazio profesional, maestro industrial de makina herramienta. Zer dauka ikusi honekin, ez? Gustatzen zitzaidalako gaztetan, eta hobi bat da, nire, hobi edo. Lagunak eta beti egotezien tabernatan pixkat bodegero moduan edo lanian eta ba, diru pixkat ataratzeko azte gure harko, no seke. Ba, ni inoiz egon ez nahi segon nola tabernatan, eta ni beti egon ez hau egiten. De hecho, zeukagun hankapaldu talde bat enginuan, gazte-gaztia ginala eta ibiltze ginala hankapaldutan. Etorriko ginen Elgoibarrera, aktuatzera seguru, plantxe Elgoibarren inguruan. Eta guk itxekin joan gure personajiak, hankapaldutan ibiltzeko maskarak eta ez do. Horren hortik urten zan pizkarte afizino hau edo. Gero bergaran zegoen down, txotxomilo taldea, eta baita beti neukan gogua erekin egoteko, eta ni saiatzen ditzen beti ba, muturra sartzen pizkat edo. Eta bueno, ba, gustatzen jaten pio bat, eta nahi barek hasi ditzen lania, inguruko taldien dako, adibidez, taupadan dako, bihotz taupada, Elgoibarrekoak, Jose Mari eta Edurne, aspaldi neban berai entzako gomazko dugu gauzatxuak, eta ba, egun baten, derrepente, deitu zosten tau baskoniatik, iteko aker maskota, bai hau indala guetan bostute, eta animatu nintzen, eta initzen autonomo, eta handik aurrera guan da dana. Pirritxe eta porrotx, Enekantak, Telebista, Guazemak, bai asemanita, bai erenetako indo eta tresoak, Txirrimir eta Txiribiton, Konparsak, esto lo otro, Karrozak, Donostiko lentzero lehen karroza, no? Aiten igual amadurte baino gehiago, Garberan iten dut baita lentzero lehen dekoratu bat. Horregon zen krisis, 2008 krisis dela hostia. Eta papatean eukitzetik lanpillo bat tailerrean, baina igual hiru lau proiektu batera egiten hor, ba, txikatzen da mitxartian bestia, no seke, zare itxen dragoi bat, enano bat, eta hiru gauza ezberdin. Bapatean eserrez. Eta egin ginoan kontakatilu, txotxokilo taldea, eta katilukadak eman aldia. Eta zaun, sopolitza eta arekin eginean, eta lanetari. Taupadakin egon nintzen baita hemen kontratauta, bi eman aldi. Txotxongiloena, bi eman aldi. Marisorgin, oin dala urte asko, eh? Jose Mari de Tekniko, eta ni eta Carmele, tauntaun, ex-tauntaun bat, manipulatzen. Eta gero egin zeben printze txikia. Eta printze txikian ja, manipulatza parte, egin nuen nik, ba, retabloak, pampin guztiak, puestan estena, vamos, atrezoko elemento guztiak, dena. Eta horre, aspaldi, esakutzen ditut, bai, Jose Mari eta Edurne. Saludo, bat ere. Eta,
dantzara. Bai.